Nafarroako bertsolari txapelketak baditu 8 finalista. Nafarroako bertsolaritzaren zalditeria. 8 buru eta txapela bakarra. Bueno, ze esaldi originala, animalegoa. Eta txapele male bat, baina aldi berean, asko. Nola bat baina asko, zenbat dira asko. Azalpena oso erraza da. Iruñeko Zaldiko Maldiko elkarteak izango baitu aurtengo Nafarroko txapeldunari txapela jazteko ardura. Zaldiko Maldiko elkartearen historiari eta egunerokari buruz arituko gara eta baita bertsolaritzarekin duen harremanari buruz ere. Horretarako elkarrizketatuko ditugu Mikel Taberna eta Irati Majuelo elkarteko kideak. Txapelketetan murgildurik jarraitzen dugu. Nafarroakoan Tafallako finale erdiari emango diogu errepasoa eta Bizkaikoan berriz Bermeokoari. Ongi etorri Zaldiko Maldikoren hitzetik hortzerara. Azaron hasi batek dakarren aldaketa ugari abante biziz jarri liteke itxasontzi bat abian aize ufadak aprobetxatuz dabil aldian eta ekaitzak topatuz gero ondoratzeko zorian txapelketan urak handi dire ta gu hemen igerian porturaino helduko algara ta bestela ondartzara arnaz estuka agian txapelketan urak handi dire ta gu hemen igerian marea biziak ditugu eta ez dut geratu nahi itxasoaren erdian. Bertsolari txapelketa batean lehen aldiz elkarte batek jantziko dio txapela txapeldunari. Iruñeko Zaldiko Maldiko elkarteak izango du 2025ko Nafarroako bertsolari txapeldunari txapela jazteko ardura. Horregatik elkarteko kide diren bi lagunekin jarri dugu hitzordua, Mikel Taberna eta Irati Majuelorekin. Zaldiko Maldikoko kideak izateaz gain gertutik ezagutzen baitute Nafarroako bertsogintza. 2025ko Nafarroako txapeldunari Zaldiko Maldikok jantziko dio txapela, nola hartzen daulako berri bat? Bueno, sorpresa ez hasieran igualez, nik ez nuen espero, behintzat, eta pozez, olako aitortza bat izan da, poza hundik. Finalerako zerbait berezia pentsatu duzue? Oraingoz ez, baina zerbait izanen da seguru. Bai, Zaldiko besta zalea da eta gauzak ospatzeko zalea eta seguru zerbait izanen dela. Zaldiko Maldiko elkartea da, baina batek jantziko dio txapela txapeldunari, erabaki duzue? Edo erraz erabaki duzue nor izango den txapele malea? Bai, bueno, guk ez dugu erabaki. Baina, bai, Sergio Barandiaranek jarriko du txapela. Azken fina, bueno, elkarte honetan urte askoan lan egiten eta bueno, nik uste merezitako aitortza dela bere. Lehendakari ona da, urte honiz darama, lan handia egin du, bera izatea uste dute inork baino beki ordezkatuko duela elkartea. Jarraite zen Zaldiko Maldikori begira eta Nafarroko txapelketari begira ere. Joanes Ilarregik irabazi zuen Tafallako finalerdia 528 puntu eskuratuta, eta modu horretan zuzenean lortu zuen finalera pasatzea. Eta behin Tafallako finalerdia jokatuta, argitu da ze 8 bertsolari ariko diren azaroaren 29ko Nafarroarenako finalean. Joanes Ilarregi, Julio Soto, Xabat Ilarregi, Eneko Lazkoz, Saio Alkaiza, Ekinez Apiain, Sarai Robles eta Eki Mateorena. Joanes eta Xabat gazte asanbladako kideak zarete. Zuen herrian gau pasa bat antolatu den egunean, sexu askatasunari
buruzko pankarta bat zintzilikatu duzue herriko plazan. Gaua iritsi denerako, pankarta lurrean botata eta erreta dagoela ikusi duzue. Asmonena genuen eta antolatu dugu aurten. Ikusi dugu egun argizta, plazan nola egin diguten. Argi da gauzek eskuinerantza, ze bidetan diarduten. Orain artean izkutuan ta, gauean egiten zuten. Askapenera bultzatu naizun gure adierazpenak, baina ostoak soilik ez ditu lurreratzen udazkenak. Gau honetako gertakizunak, nahastu dizkit barrenak. Pentsa esan zer esango duen, hori egiteko gai dena. Edo zer gauza esango dute, oiek hitzetik hortzera. Marikoi putak ta olakoak, bollera txarrak ta zera. Okerrena da ez dela behar, urruti begiratzera. Gure barrara joango baitira, gero trago bat hartzera. Honi erantzun behar zaio bai, ta eragin bazterretik. Errotak martxan jarraitu dezan, gure hain urlasterretik. Naiz asambladan lanak asko ez duen sarri eskerretik. Lanean segi beharko dugu, txikitik ta ezkerretik. Bizkaiko txapelketan Aitor Bizkarrak irabazi zuen Bermeoko finalaurrekoa 664 punturekin. Bi kanporaketa jokatuta sailkapen nagusian Aitor Bizkarra dago lehen postuan. Datorren astean markinan egingo den finalaurrekoan erabakiko da ze 8 bertsolari ariko diren kantuan abenduaren 20an Bilboko Lakasillako finalean. Aitor eta Onintza, ertzain bi sarie. Radar mugikorra ipini barri dozue eta abiadura muga gainditu daben lehenengo 3 kotxeetako jabeak zuon familiakoak direla konturatu sarie. Aitak nirekin zeukan 11 kasketa, gaur ordoa ziztuan agian erreta. Geroko etxeko saltsa ez da berriketa, ean nork nori egiten dion herrieta. Triarai laralai laralai dion herrieta.
Oposaketa batzuk errez atarata, bidertzean gagoz, kotxean botata, bizitza asko eiaku, joan tipitapa, zenidek ordaintzen deuskue soldata. Larai, laralai, laralai, deuskue soldata. Gure alderuntz zenbat diru mugimendu, familia artean dena sentimendu, nire anaiak raio makuin ematen du, karnetik ez daukata ezin diot kendu. Triarai, laralai, laralai, ezin diot kendu. Nire aiztak bestira pasau gaur zuabe, gazten anazeta sentitzen az grabe, multak kenduein leikez, Aitor alandabe, gure nagusiek hori egiten eidabe. Larai, lararai, lararai, egiten eidabe. Naiz adarra jotzea, den nire plazera, orain zegingo dugu, ataka hause da, ez ikusiarena betiko antzera, ondo ohituak gaude geureak zaintzera. Triarai, laralai, laralai, geureak zaintzera. Aizten kotxea eta aitan kotxe zarra, gaurkoan egin dugu rekolekta txarra, kuadrilakoren bat da, faltadan bakarra, nahikoa egin dugu amataurra darra. Larai, lararai, lararai, amataurra darra. Mikel eta Irati, ezagutzen ez duen bati, nola azalduko zeniokete zer den Zaldiko Maldiko elkartea? Euskaldunen elkarte bat, euskaldun jendea biltzen da, eta euskaraz bizitzeko leku bat, arnasgune bat, leku seguru bat euskaldunontzat. Bere kultur programazioa duena, elkarlanen aritzen dena Iruñerriko bertze elkarte batzuekin, eta leku ireki bat, euskaraz zerbait egin nahi duen edozeinentzat. Bai, nik hori nabarmenduko nuke bereziki, espazio ireki bat, olako kultur jarduerak edo euskararekin lotura duen edozer egiteko espazio bat. Eta noiz eta zergatik sortu zen? Sortu zen, begiratu behar izan dut, ez nintzen horitzen, 1981. Eta horitzen naiz, sorreratik naiz bazkide, ahoza baldu zen, euskaldun jendearen artean hemen Iruñean, bazegoela toki bat, erosteko aukera eta dirua behar zela hortarako. Iruñeari ze ematen diola, esango zenukete? Nik uste dut jarraitzen duen pixka eta hasierako asmo horrekin edo filosofia horrekin. Mikelek esan duen bezala bada arnasgune bat, bada elkarte bezala baditu proiektu asko, bauka kantu tailerra, dantza tailerra, bertso eskola bera, irakurle taldea, baditu urtean zehar dutelako jarduera batzuk. Iruñeko ekosistema euskaldunean beste aletxo bat edo. Eta zuek noiz hurbildu zineten, Zaldiko Maldikora? Nik erran bezala hasieratik sartu nintzen, eta gaur egun arte,
modu batean edo bertzian, garai batzuetan presentzia handiagoa izan dute elkartean, beste batzuetan txikiagoa. Ni, bueno, ezagit txikitan eta beti ezagit ezaguna izan da Zaldiko nire etxean, nire inguruan, baina igual bai lehenengo hurbilketa edo duela 15 urte edo izan zela esango nuke. Hain zuzen ere, Nafarroko txapelketara apuntatu nintzen lehenengo aldiaren buelta hortan. Hemen batzen zirelako, garai horretan Iruñeko bertso eskola edo deitu zena, batzen zen hemen, eta horren karira edo hasi ziren txapelketarako bertsolari batzuk hemen entrenatzen, eta gonbidapena luzatu zidaten, eta horrela sartu nintzen pixkat gehiago Zaldiko Maldikon. Aiza eta Unai, safari batean zagoziela, zuon ibilgailua gasolina barik gelditu da. Ostatu hartzen dozuen lekura, oinez bueltetako ibaia zeharkatu behar dozue. Ikusten dut zerbaiten izatxaren puntan, alako gauzetara enago ohituta. Nire bizitza jada gaur dadila buka, azken borondateak eginda dituta, azken borondateak eginda dituta. Orduan borondatez eginzuk esprinta, edota eskopeta hartu eta tita. Ondo dakit ta zein den maite duzun pinta, hemen lor dezakezu zure animal printa. Hemen lor dezakezu zure animal printa. Tabalioko aldit hor kamuflatzeko, bueno, hau besterako ustea hobeto. Unai ikusten zaitut prest zeharkatzeko, txikiagoa naizta hartu arrelepo, txikiagoa naizta hartu arrelepo. Joe pixkat minduta daukat zerbikala, izango nauzu laguntza makala. Zu kostakoa zara ni naizen bezala, ta igerian ondo dakizu ezala, ta igerian ondo dakizu ezala. Xabi eta Ekain bizilagunak zarete. Xabi, Ekainek eskatu zizun oporretan dagoen bitartean bere landareak zaintzeko, eta onartu egin zenuen. Ekainek 20 orriko txosten bat eman berri dizu, landare bakoitzaren zainketarako azalpenekin. Bizilaguna gara, hori genun alde, joan behar baituzu, orain aldez alde. 20 orri luzean, ta akatsi gabe, kaktusarentzat ere 3 orri daude. Kaktusarentzat ere 3 orri daude. Mila bitxikeria ta 11 datu, zuretzako espreski ditut begiratu. Zure kaktusa sarri oidenez ihartu,
esperientzia horrekin ezin naiz fidatu. Esperientzia horrekin ezin naiz fidatu. Bitxilorea hortxe deitu du laztana, ta gero margaritak balkoian andana, ta ongi ureztatu gero tulipana, igualito behar dut gure harremana, igualito behar dut gure harremana. Harremana itoko omen dela kasu, zure esperientzia begira ezazu. Hainbeste bazileta jadaspertu nauzu, plastikozkoa ere ito dezakezu. Plastikozkoa ere ito dezakezu. Gure arteko hori bai da plastikoa, gatza eskatzea zen gure neurrikoa. Aldez aurretik jarri zara kritikoa, borondatetsua naiz ez botanikoa. Borondatetsua naiz ez botanikoa. Naizta zilegia den Xabi kejatzea, jada hasia duzu zure desfasea. Bale, komeni zait gaur zutaz fidatzea, ta kontuz ze badakit non duzun etxea. Ta kontuz ze badakit non duzun etxea. Zaldiko Maldikok bere historian zehar ze harreman izan du bertsolaritzarekin. Sorreratik beretik sortu zen Zaldikon berso eskola bat, 1982an. Bitxia izan zen, zeren Xabiera Muriza hasi berria zen bersoa zer zen irakasten eta nola egin zitekeen irakasten. Gura izan zen nolabait ere lehenbiziko ekimena Zaldiko eta bersolaritza lotu zituena. Nik uste modu baten edo bestean beti jarraitu dela harreman horrek gaur egunera arte. Mikelek zion moduan, guretzat ere ez, gaztetxoak ginenean izan zen olako trebalekurako espazio bat, esan dudana, lehenengo txapelketetan apuntatu ginenean, eta oraindik igual salto hori ematen ari ginenean, eskolartekotik bestelako plaza batzuetara, jada hor zebiltzan beste bertsolari batzuek edo bertsozale batzuek egin ziguten hemenez, gure olako espazio bat, eta hori, garai batean sortu zenez, Iruñeko bertso eskola deitu zena, eta hemen Zaldikoren bueltan ibiltzen zen asko. Eta gerora ere, trebaleku bezala nik uste dut, igual ez du zertan izan ez, astero hemen elkartzen den talde bat, baina beti izan dela espazio bat hortarako ez, erreferentziazkoa. Erreferentziazkoa izan da ere bertsozale elkartearentzat, ez dakit eskolarteko saioak antolatzerakoan, edo bardotako saioak antolatzerakoan, ez dakit gaur egunan ere ez, gohelduen bertso eskola, egon izan da ere aurren bertso eskola bat, Aldezarreko umeekin eta bar. Eta gaur egun bertsolaritzarekin lotutako ze ekintza egiten dira?
berso eskola bada, helduen berso eskola eta aurren berso eskola ere bada, naiz eta aurten ez den atera, baina hori nolabait programazioaren barnean sartzen den zerbait da. Adibidez, San Ferminetako programazioan, beti gehitzen da, behintzat, lako bertso saioren bat, bertso bermuten bat, edo Santa Agedan ere kantuan ateratzen gara, eta normalan ere goten dira pare bat bertsolari. Eta gero, esan bezala ez, hola beste modu espontaneo batean edo sortzen diren saioak, izan ezakit, kanpoko eragile batek zerbait antolatu nahi duelako, edo ezakit aurten adibidez senyora sariketaren finala hemen egin zen, ez, eta horretarako espazioa izaten jarraitzen du, ez. Ez da ohikoena elkarte bat izatea, txapelemalea, zer suposatzen du zaldikorentzat aurtengoak? Oza hundia, hoxe, pensa, haitzen zara maite duzun zerbait egiten edo, gustoko duzun zerbait egiten, eta gero ikusten zu horrek frutu bat ematen du, baina hori dena barnetik ikusten duzu, eta orain nolabait kanpotik edo jendeak pensatzea hori saritzeko zerbait dela, aitorpen bat egin behar zaiola zaldiko hori, guretzat iratek dion bezala, ohorea eta poza hundia. Eta ere ikustea ez nola askotan euskararen sustapenean, euskal kulturaren sustapenean egon diren batzutan bai pertsona konkretuak, baina askotan ere taldeak egon dira, kolektiboan egindako zerbait izan da, eta hori saritza ere, nik uste polita da. Onintza eta Ibai, herrikideak sarie. Onintza, zu beti zabiz herriko gertaera eta zelebrekeria kontetan. Ibaik, historio horrek liburu batean batzeko proposamena egin deutzu. Lagunen artean lasai, lau barre eta bost kanpai, jo albadodaz sentidutenaz, neure buruaz guai, zuk esan deustazu Ibai, tanik ez dut idatzi nahi, beti izanaz oso graziosa, baina alperra bebai. Beti izanaz oso graziosa, baina alperra bebai. Celebrea dozu marka, eta iruditzen jata, horretarako musik edala, herri bat aparta, ondo zer horrek kontata, baina hobeto atarata. Gordezean zugaz batera, joango dirata. Gordezean zugaz batera, joango dirata. Eta horrek gordezetan, modaz badoaz pasetan, bizi dirata hilegin leikez, onintzan berbetan, liburuko horrietan, hasiko banintz kontetan, enaz izango protagonista afaridanetan, enaz izango protagonista afaridanetan.
ez kontatu primizirik, eta badozu ziririk, justo horretako hobeto dagoz, danak idatzirik, onin badozu astirik, ze landekie horribik, olako geuzek mantentzen dabe, herri bat bizirik, olako geuzek mantentzen dabe, herri bat bizirik. Amaia, Amona, eta Josu, Biloba, zarete. Amaia, urte luzez baratza landu izan duzu etxean. Urteen joanarekin, geroz eta zailtasun gehiago dituzu baratzeko lanean aritzeko. Gaur, Josuk proposatu dizu dakizuna berari irakastea. Leka, tomate, piper, amaika aukera, bildu eta ekarri, oinitun etxera. Baina iritsi dela, banere gainbera, oraindik indezaket apur bat aurrera, zu etorri zaitezke neri laguntzera. Eman dituzun denak, ez dira urriak, uda ezkena ekarri du, aurtengo urriak. Liburuak behar ditu, berriak horriak, zuk esandako denak, ongi etorriak, sustraietatik datoz, ta fruitu berriak. 80 urte pasa, ditut hemen kasi, eta landarekin amatxi da hazi. Hemen 11 lore barazkita hazi. Ikasi zazu ongi eta ez nahasi, nik erakutsi nahi dut eta zuk ikasi. Lehenengo sektorea behar dugu bultza, hortetarako behar da antolakuntza. Bertzela izango da txorakeri utxa, elkarlana dugunez herriaren funtsa. Zuk jartzazu burua eta nik gorputza. Baserriak behar du pazientzi patxada, hemen ikusten zaitut nolako zirrara. Egun batean Josu
joango naiztara, zut etortzen bazara berriz baratzara, zure amatxirekin oroituko zara. Joaten zarenean, botaz negarrik, hartuko dugu denok, ontako indarrik, bertzela herri hontan, guztia alferrik, elkar laguntzen gaude, amatxi beharrik, lurrau ez da izango, baratza bakarrik. Platera erdizka itxi dozu, altzatu eta alde egin dozu. Gure etxean, nire aitarekin, zaratak dira nagusi, lastan keinu bat, hitz egoki bat, ez diot inoiz ikusi, ta jangelatik bera atera, tanik erdizka daukat platera, behar diot goiari eutxi, nire buruai nahiko nioke, adorea erakutsi, behingoagatik heldua naizta, badaukat nahiko zurtzi, barrutik ala irten dit, betiko noa jada hemendik, ai baina bihotza hautsi, anaia ezin dut utzi. Nire aitarekin bizi osoan, jardun dugu eztabaidan, bere iritzia ematen digu, zaplastekoen mintzaidan, gaurra faritan aizen bat gudu, anaiak tanik ikusi dugu, aita zertarako gaidan. Ez dut sinesten jada famili, zoriontxuen kondairan, beraz bagoaz kamuflaturik, biserata gafa raiban, utzi ditzagun hainbeste maina, nora joanik ez dugu baina, joan beharra dugu aidan, ea zerbait otzen zaidan. Zuek gertutik bizi izan duzue Nafarroako bertsolari txapelketa, aurtengoari nolako jarraipena egiten ari zarete?
nik uste orokorrean oso txapelketa polita ateratzen ari dela, zakit, ikusten da, beste belaunaldi bat ere sartzen ari dela txapelketan, eta oso pozgarria da hori Nafarroako bertsolaritzantzat oro harrez, baina mantentzen direla ere beste garai bateko bertsolariak ere, eta nik uste elkarrizketa hortan oso gauza politak ateratzen direla. Ohartu naiz, berritzen doala, zera bertsolarien zerrenda, eta jende berria bat horrela, eta biztasun seinalea dela. Gero pixka bat, beti deigarria zait aurten, saio bat Los Arcosen eginda, eta aurare jendez bete da. Eta zer esan nahi du finala Nafarroarenan jokatzeak? Nik uste badela erakusgarri Nafarroako bertsolaritzaren beste jauzi batena edo ez da usazkoa, Euskal Herriko finala Nafarroarenan egin zen eta ikusi zen oso leku polita zela edo ematen zuela lako final batetarako. Pentsa genezak igual guretzat pixkat handi geratu aitekela, baina nik uste mantenduko duela lehen zeukan giroa eta izango dela leku apropos bat, eta niretzat bada ere beste ozgoragailu bat edo beste leku batean jartzen du Nafarroako bertsolaritza. Nik ezagutu ditut bertze garai batzuk, Donesteben, Beran, Leitzan eta hola egin izan dago izuetan. Eta hoxe Iruñean egitea eta halako leku batian, horrek adierazten du ze bizitasun eta ze dimensioa duen gaur egun bertsolaritzak Nafarroan. Hor lana eskatuko du horrek, lan egin beharko da, eta baina adierazgarria da. Eta segurazki horrek ere emanen du oihartzun handiago bat, Nafarroako gizartean bertan ere gehiago entzunarazteko balioko du dudarik gabe. Hitzetik hortzeran, gonbidatu guztiei galdetzen diegu zein den euren bertsoaldi kutxuna, zuena zein da? Nik txapelita hontako ariketa bat, bertsoaldi bat aukeratu dut, hola gertu daukagulako. Aurrekoan agoitzeko saioan saio algaitzak egindako ganbarako asko gustatu zitzaidan. Berriz ere lekuz kanpo sentitu zara. Hala ere, bertan gelditzea erabaki duzu. Amabi urte bertso eskolara, mikroak zenbat komeri, zenbat nerbio eta gorputza, tentsio adina izerdi, baina urtetan aguantatu nun, ta pentsatzen dut gaitzerdi, egindakoa urte luzetan, uztan bilakatu bedi, hasierak ziren zailegi, baina eustea zilegi, zenbat sufritu dudan holtzan, galdetu zaidazu neri, bertxotan dago neska gutxitxo, ta arkeria gehiegi. Bertxotan dago neska gutxitxo, ta arkeria gehiegi. Bat aipatu beharko anu, 1986ko Euskal Herriko finaleko
Andoni Egainaren Gartzelako gaiak aiko ezera bersoak hautatuko nituzke, banduarenak edo. Hori zen, uste dute Andoni Egainaren lehenbiziko finala zela, eta, bueno, ikusten zen zerbait gauzak diferente egiteko manera bat zekarrela. Mikel Taberna eta Irati Majuelo, eskerrik asko eta laster arte. Udaletxean hartu dituzuen azken erabakien berri emanez, bandoa jo behar duzu zeure herriko kaleetan zehar. Tarrapatatan bandua joaz, beharko dugu hitz egin, gure udalak orain artean, ez du askorik utz egin, natura zaintzen jokatu behar dugu denok zintzota fin, horretan gogoz alegin, horretan gogoz alegin, gure herria pixka-pixkana berdeago izan dedin, lorategiak zainduko dira, eta berri gehiago egin, eta berri gehiago egin. Ekain eta Xabat bikotea izan zineten. Distantziagatik duela urte batzuk utzi zenuten harremana. Gaur egun herri berean bizi zarete. Ekain gaur Xabatek proposatu dizu zerbait hartzera gelditzea. Aldatu da guztia, aldatu da plana, atzean gelditu da gure iragana. Naizta zuk itzultzeko daukazun afana, dena gogoratzea zenolako lana, distantzia pixka bat danik behar dudana. Leitza eta tafalla, ta enaizte matia, jada urbildu dira, lehen bizen zatia. Nahi alduzu nirekin hartu ebakia, bi gauz hartu ditzagun azpian aulkia, lehenik kafea eta gero erabakia. Erabakia izan daiteken ezkarga, azkar hasia zara Xabat behar bada, hotz sentitu nezake gure besarkada, ta ikusi ezazu bertatik bertara, naiz eta gertu egon asko urrundu gara.
Ez duzula hartu nahi ez kafeta ez te, nik eskatu nahi dizut ez bada hainbeste. Hitz egin nahiko nuke orain bat ta beste, enaizari utzetik astearen eske, puntu berri batetik abia gaitezke. Aitor eta Ibai, barraketan alkarren ondoan montausarie. Martxan sabiziela, barraka matxuratu eta buruz bera eskegita gelditu sarie. Ezin aldugu egin plan normal bat bez, gaur bezkatu dozu barrakak mesedez. Ta hemen geratu gara Mussolini legez, zugaz beti ikusten dut mundua aldrebez. Zugaz beti ikusten dut mundua aldrebez. Oikoa izeten da aten jokoa, ta zeu zer berezia nahi neban gaurkoa. Bertigoa gazoratu egin jat kolkoa, zenbat zoratu joakun kanguro lokoa. Zenbat zoratu jakun kanguro lokoa. Kanguroak hasi dau bere salto festa, ta hemen altuta zabal dana dugu ekstra. Barraka sentitzen dut oingoan ganeska, sostengu eskasonek eutziko dau ezta. Sostengu eskasonek eutziko dau ezta. Eutzi behar dau pixu, tamainu itzela, sostengua behituta dirudi pintzela. Ta ganera atzetik kantuan kamela, gitxiena ez musika kendu dagiela. Gitxiena ez musika kendu dagiela. Lau kanporaketa eta 3 finalerdiren ondoren erabakita geratu da ze 8 bertsolari ariko diren bertxotan Nafarroako bertsolari txapelketako finalean. Finala lehen aldiz Nafarro Arenan izango da, azaroaren 29an. Saioa arratsaldeko 5etan hasiko da eta sarrerak irubebikoitza.bertsosarrerak.eus atarian daude salgai. Hasi ginen iraila, baino lehenago, saio aurreko kafe, ondorengo trago. Estutzen ta estutzen, joan gara luzaro. Tornilloa jadanik estu dago, baina oraindik badu buelta